Sahara Herriko ordezkari batekin harremana ginun, komenta Osuskun berak, beharra eukiela hango errefuxiatu kanpuetan errekala digitalarekin odapurtzeko, eta hortik jaio zen gure proposamentxo hau edo izango litzakena, zer iruditzen zaizue gure ikasleak prestatzen baditzu ordenagailu batzuk zuentzako. De la Escuela de Arizmendi para ver qué proyectos viables se pueden realizar en los campamentos, ya sea en el envío de ordenadores o de otras materias, así como la formación. Hoy trazaremos el plan de acción y de planificación para participar en este acto, en esta parte solidaria. Guk buruan daukaguna da, hango eskola bateko aurrei ematea aukera informatika ezagutzeko eta apur bat edo gailu digitalen erabileran trebatzeko. Este apoyo, pues gracias a ello, se ejecutan muchos proyectos en los campamentos de mucha utilidad, de mucha rentabilidad. Y esto tiende pues a favorecer la situación política actualmente del Sáhara Occidental, de la República Árabe Saharaui Democrática. Begirabiltze eta prestatze zentrua da. Eta informatikako ikasliek jasotzen dituzte inguruko kooperatiba erakunde eta norbanakotatik gailu informatikoak, sargituta da zenak edo enpresa erakundeetan behar da bien erabilerako balio ez da bienak, eta gure ikasleak arduratzen die horiek hartu, berregokitu, softwarea instalatziaz, software librea instalatziaz, eta gero beharra daukonari eskaintzeaz. Kasu honetan, normalian irabazi asmugabeko erakundeei. Reclamamos unos derechos de autodeterminación del pueblo saharaui, que el pueblo saharaui se declare libremente, y en este marco llevamos nuestra lucha. Oinjala 2 urte hasi ginen mundukidekin elkarlanean, Brasilera bidali genituen batzuk, joan zan urtean ere, Euskadi Ukrainiari eman genizkion batzuk, zehar errefuxiatuak zentruari, zaporeak ekimenari musotzegune pare bat ordenagailu. Ikusi txaguk ikaslientzako oso aberasgarri xala, alde batetik ikasleak eura kontestu erreal bat daukielako, ari hortatik tiratzen, saretzen fangara poliki-poliki. Eta Arizmendi ikastolan argi daukugu nolako pertsona nahi dugu, nahi dugu pertsona bat, Euskal Herritarra izango dana, kooperatiboa, barne sendotasunakin, ekintzailea, eraldatzailea, eta ikusten ginen proiektu honek berak erantzun zala asko guzti honik.